errezeta prestatu dugu. Mamaliga. Mamaliga egiteko osagai hauek behar dira. 1,2 litro ur, 125 gramo karton irina, lodia eta gatza. Mamaliga prestatzeko osagairik garrantzitsuena irin egokia da. Gaur egun, dendazioen supermerkatu askotan topatzea erraza da. Errumaniar janaria saltzen dut eta. Ura berotzen jarriko dugu irakin arte, baita porka-porka irina ere. Ondoren gatza botako dugu. Hori bai, ez ahaztu egurrezko goilara batez etengabe eragin behar dugu. Irina bota ondoren zutea jetzi eta edo 30 minutuz itxiko dugu bertan. Noizean behin indartsu eragin behar du. Gero prestatuko dugu eta nabarituko dugu ea gatza gehiago behar duen. Geretzen den masa oso erabilgarria da eta nahi duzun forma eman diezaiokezu. Nahi duzun osagaiaz lagun dezakezu, baina gaztarekin lagundu eta errenda daudenak zoragarriak dira. Hori bai, argi gaztagarria dago. Aizai kabal molatxoak labean sartu eta ikusiko duzue pastela dirua. Dastatu ondoren